Eguerdiko 12:10 derbi epikoa halaxe deskribatu genezake atzo anoetan bizi izan zena. Realak 3-2 irabazi zion Atletiki Euskal derbian, lehen mailako 11. jardunaldiko norgehiagokan eta honen bestez Sergio Franciscoren taldeak 3 garaipen jarraian erdietsi ditu. Gogoratuko dugu, batetik, Realak kopa izan zuela Negreira Galiziako taldearen aurka erraz irabazi zuen 3-3 eta Atletikek berriz galdu egin zuen ligan San Mamesen Getaferen aurka, beraz bi taldeak dinamika desberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara eta errepasa ditzagun lehenik eta behin 11koak Sergio Franciscok eta Ernesto Valverde honako 11ko hauen aldeko apustua egin baitzuten. Sergio Franciscok 4-3-3ko sistema ezarri zuen zelaian, Remiro izan zen atepean, atzealdean lauko lerroan Aranburu jokatu zuen eskuinaldetik Sergio Gomezek ezkerraldetik Jon Martin eta Igor Zubeldia izan ziren atzealdearen erdialdean, Gorrotxategi jokatu zuen euskarri moduan Brais Mendez eta Carlos Soler barnekaldetik laguntzaile zituela, eta goian eskuinaldetik Guedes izan zen ezkerraldetik Barrenetxea eta puntan Mikel Oyarzabal, Ernesto Valverdek berriz 4-3 bateko sistema ezarri zuen zelaian, Unai Simon izan zen atepean, atzealdean lauko lerroan Gorosabele jokatu zuen eskuinaldetik, Jurik ezkerraldetik kapitainak, Laporte eta Bibian atzealdearen erdialdean, Ruiz de Galarreta eta Jaure Izar euskarri bikoitzean, Sanzetek jokatu zuen erdipuntan, eskuinaldetik Berenguer, ezkerraldetik Robert Navarro eta puntan Gorka Guruzeta izan zen. Atzo Realak orain artean Sergio Franciscorekin daraman bolada honetan edo exigitzen zitzaion hori egin zuen. Intentsitatea edukitzea. Badakigu derbietan ez dela gauza erraza izaten partida onak edo ateratzea, baina askotan derbietan balio duena intentsitatea beste taldeak baino gehiago edukitzea da, eta atzo Realak hori lortu zuen. Lehenengo momentutik baloi guztiak borrokatzen ikusi genituen, Sergio Franciscorenak goian gainera presioa egiten eta Atletik oso deseroso. Eta iritsi zen momentu bat non Atletiki bazirudien Atletik berdinketarekin pozik itzuliko zela Bilbo aldera, Realak jokoaren ekimena hartu baitzuen erabat, denbora guztian talde zurigorriaren zelaian hiltzatu ziren txuri-urdinak, eta horren ondorioz Atletikek atzealdean badakigu, naiz eta urten gehiago sufritzen ari diren lehen urtean zen olako sendotasuna eduki zuen, eta horrekin eutsi zioten egin batean, baina 38. minutuan, eta hau ez dakit sekula ikusi genuen, Ander Barrenetxea orkatilean min hartu zuen, ondorioz medikuak zelaira sartu behar izan zuten, Donostiako aurrelaria hartatzera, eta bapatean berriro ere zelaira sartu zenean baloia hartu errenka zela Atletikeko bi jokalariri baloia hankatartetik pasa, Braisi eman, Braisek lehenengoan huts egin zuen, baina gero aldaratzean Unai Simonek baloia erraz utzi zion, eta ondorioz Galiziakoak aspaldiko partez gola erdietsi zuen, oso gol garrantzitsua Brais Mendezentzat, ez dira garai errazak izan Moseko erdilariarentzat azken bolada honetan, eta gaurkoan behintzat, atzokoan barkatu, gol hori sartzeak ziur morala emango ziola inolako zalantzari gabe, bat eta hutsekoa zen, merezi zuen, Realak naiz eta aukera garbirik ez sortu, Atletik baino askoz ere gehiago izaten ari zen, askoz ere ritmo biziagoa ezarri zion norgehiagokari, erasokorrago zebiltzan Sergio Franciscorenak, eta Atletikek berriz ez zuen bat ere irudiona eman, badakigu Valverderenak azken bolada honetan ez dabiltzala bat ere fin, orain txapeldunen liga datorkie, eta hor dabiltza Newcastleen aurkako horretan begiak jarrita,
baina atzokoa ere funtsezko partida zen, izan ere Realak irabazi ezkero 2 puntura hurbiltzen baitziren, baina ez genuen batere Atletikon bat ikusi hasieratik oso lotuta, atzealdean sartuta, eta partida hasieran esan dugun bezala, bideo hasieran esan dugun bezala, berdinketarekin pozik joango zirenaren edo itzuliko zirenaren sentsazio horrekin. Eta esan dugu Ander Barrenetxea min hartu zuela, eta ondorioz Arsen Zaharian atera behar izan zuen Sergio Franciscok 51. Minutuan, eta aldaketa egin eta berehala Barrenetxeak jokatutako minutuetan horixe pase hori eman zuen, egia esan denboraldi bikaina egiten ari da, baina honek kezka puntu bat sortuko du behar bada gaurkoan Anoetako bulegoetan, izan ere ez dakigu zenbaterako izango ote duen Barrenetxeak, espero dugu ez askorako izatea. Eta Zakarian berriz partida bikaina egin zuen, gero aldatu egin behar izan zuen, aipatuko dugu zergatik unea iristen denean, baina benetan aspaldian ez bezala ikusi genuen Errusiako jokalaria. Gainera, beretzako ohikoa ez den postu batean, nik uste askoz ere erosoago sentitzen dela barnekaldetik Zakarian, hor alabeharrez Barrenetxearen postuan jokatu behar izan zuen, eta etzen lehen aldia, baina nik askoz ere hobeto ikusten dute esan Zakarian barnekaldetik. Eta 52. Minutuan Gorosabelek egia esan zorte apur bat izan zuen, hor area barrura sartzerako Realeko atzealdearentzat antolatzeko, defentsa hori antolatzeko berandu zen, pare bat errebote izan zituen eta guruzetak aldaratzean 52. Minutuan banakoa ezarri zuen. Kolpea izan zen hau Realarentzat, batez ere oso askoz ere gehiago izaten ari baitzen, eta azken urteetako edo azken hilabeteetako Atletiko kerrenaren aurka gehiago izaten ari zarenean, hala ere markagailuan aurretik jarrita ez baldin badaukazu gaitasunik hori mantentzeko, beti kezka puntuan noski sortzen da. Eta horrela amaitu zen lehen zatia, epaia Munuera Montero izan zen, benetan ez zuen partidan asmatu nik uste, hor jokaldi polemikoetan eta baina orokorrean txartelak eta kudeatzerako garaian nik uste oso berandu hasi zela txartelak ateratzen, txartelen langai esan oso altu jarri zuen atzokoan Munuera Monterok, eta nik uste lehen zatian bai talde batei eta bai besteari txartel batzuk atera behar zizkiola. Baina bigarren zatian ezin hobe sartu zen Reala, izan ere Brais Gonzalo Guedesi pasea eman zion, Guedesek sekulako jokaldi teknikoa egin eta bakarrik geratu zen Unai Simonen aurrean eta 2-1 ezarri. Goraka datorren jokalaria da Gonzalo Guedes, atzokoan ere erakutsi zuen zertarako gai den Portugalgo jokalaria, eta benetan partida bikaina jokatu zuen oroar. Gainera ikusiko dugu zenbat noiz arte, baina takeku hori aurre hartu diola ematen du, naiz eta oso altu ere ezin den esan noski. Eta benetan partida bikaina jokatu zuen Gonzalo Guedesek, eta 2-1 hortxe ezarri zuen. Atletikek ondorioz 53. Minutuan alabeharrez aulkia mugitu behar izan zuen, Sanzet kendu eta Williams atera zen, Sanzet oso desagertuta ikusi genuen orokorrean Atletikeko aurrealdea bezala, Robert Navarro behar bada keinu tekniko batzuk egin zituen, egal horretatik, aurten gainera esango nuke Robert Navarro Atletiken jokalaririk onena izaten ari dela, bai txapeldunen ligan eta baita ligan ere, eta kasu honetan Nico Williamsek ez zuen bere eguna izan, nik uste Anoetako giroak eta erasan ziola, eta benetan ez dago batere momentu honean, kontratua berritu duenetik, badirudi Nico Williamsek, Nico Williams bere mailatik urrun dabilela, eta Atletikeko zuzendari jokalari zein zaleak noski bere maila noiz berreskuratuko zain daude eta berreskuratuko duenaren itxaropen horretan inolako zalantzarik gabe. Realak 73. Minutuan mugitu zuen aulkia, esan eroso zeuden Sergio Franciscorenak, jada Atletikek pauso bat alabeharrez aurrera eman behar izan zuela, hor noski 2-1 galtzen ari zarenean eman behar duzulako pauso hori, erasoan, baina Reala atzealdean eta eroso ikusten genuen, ez zuten intentsitatea inondik inora jaitsi,
Sergio Franciscorenek eta 73. minutuan Brais eta Guedes kendu eta Marin eta Take Kubo atera zituen Sergio Franciscok Braisek. Orokorrean Brais desagertuta egon zen, ez zuen asko parte hartu norgehiagokan zehar, egia da hor zenbait baloi eta irabazi zituela, baina orokorrean jokoa sortzerako garaian eta askoz ere gehiago igaro zen baloia Carlos Solerren oinetatik, eta hala ere golarekin, noski beti horrek hori beti gehigarri oso garrantzitsua da, eta Guedes beste horren beste, Guedesek askoz parte hartze gehiago izan zuen, eskuinalde horretatik badirudi, eta nik uste hauek hitz potoloak direla, baina Valentziako maila horretara, Valentzian hain ongi jokatu zuen maila horretara itzultzen ari dela Portugalgo aurrelaria, baina oraindik ere humiltasunez ez aritu behar da horren inguruan, eta Marin eta Kubo atera ziren, Pablo Marinek eutsi zion, zelai erdi horren orekari, eta Take Kubo berriz, aletik askoz ere zabalduago ikusi genuen, eta zulo horiek bikain baliatu zituen askotan area zapalduz, eta ea Japoniarra bera ere pixkanaka bere mailara hurbiltzen hasten den, eta 77. minutuan Arsen Zaharian gola egin zuen, eta oso aia da ospatzen ari zen, baina batean Munuera Monterok balio gabe utzi zuen gola, eta 78. minutuan Ruiz de Galarreta kendu eta Rego atera zuen, Rego bera ere pixkanaka Ernesto Valverderentzat funtsezko jokalaria bilakatzen ari da. Ruiz de Galarreta zelai erdian berak eman zion behar bada Jauregi Zarrek baino gehiago atletiki norabidea, bera saiatu zen apur bat Realeko atzealdeari zelaia handi egin zaion, baina ez zuen lortu, eta Rego girtetean ere zuen egoera askoz ere gehiago konpondu, Realak gehiago izaten jarraitzen baitzuen zelai erdian ere. Eta 79. minutuan despiste baten ostean, Dani Bibianek errematea egin, eta aldaratzean Robert Navarrok binakoa ezarri zuen, egia esan kolpe oso horra izan zen Realarentzat, gehiago izaten ari baitzen, eta beti frustrazio horiek etortzea normala izan ohi da, eta kasu honetan gola horixe izan zen, apur bat egindako lana zapuztu zenaren sentsaziokoa edo, baina beste taldeak ere jokatzen du, Atletikek badakigu azkenera arte ez duela etxitzen, eta kasu honetan 79. minutuan Robert Navarro gol hori egin zuen, eta 81. minutuan berriro ere Arsen Zaharianek min hartu zuen, egia esan ez du batere zorterik Errusiako erdilariak, eta bere ordez haien atera zen. Haienek noski Sergiok erasokorra izateko eskatu zion, Sergio Gomez ipini zen Zaharianen postu horretan, eta hala ere haienek bikain eutsi zion partidari, bikain defenditu zuen atzealde horretan azken minutu horietan. Soler ere kendu zuen Mikel Goti sartzeko, Solerrek partida ona egin zuen, behar bada ez zituen azken pase horiek eta orokorrean areako jokaldietan eta etzen trebe ibili, baina orokorrean lan bikaina egin zuen, Gorosabel kendu eta Areso ere atera zuen, jada Valverdek ere bazekien hor beste atzelari bat behartzuela, Gorosabel jada nekatua baitzen, eta dena horrela amaituko zela zirudienean, korner baten ostean Mikel Oyartzabalek ukitu, Jon Gorrotxategi atzetik bala bat bezala iritsi zen, eta munduko indar guztiarekin Eibarko Euskarriak Realaren etorkizuneko jokalaria izatera deituta dagoen horre Jon Gorrotxategik 3-2 ezarri zuen, eta honen bestez Realari garaipena emango zion gola sartu. Gero partida amaieran keinu itxusi batzuk eta ikusi genituen, orokorrean etzen ongi amaitu partida. Mikel Gotik partida minutu bikainak jokatu zituen, nik uste Gorlizekoa oso motibatuta atera zela, batez ere bere talde hoiaren aurka, eta apur bat berekin kontatu ez zuen, ez talde horren aurka jokatu behar baitzuen,
eta orokorrean azken minutuetan Realak grin hori erakutsi zuen, sinistu zuen partida osoan zehar gehiago izan zirela, erasoan jarraitu zuten Atletikek kontserbatzearen alde egin zuen, eta azkenerako Realak 3-2 ezarri eta honen bestez, garaipena eta Euskal Derbia eraman zituen Donostiako taldeak eta une honetan Reala 13. postuan da 12 punturekin, Atletik berriz 10. postuan 14 punturekin. Realak hurrengo partida Elsen aurka izango du ostiralean, ligan 12. jardunaldiko partida horretan Atletikek berriz Txapeldunen ligako 4. partida jokatu beharko du Newcastleen aurka hantxe Inglaterran. Beraz gogoratu, Realak 3, Atletikek 2 anoetan.